Kaixo, Igo! Kaixo, Jenny? Zemur! Ondo, primeran. Ondo, eskerrik asko etortzeagatik. Zuri, onbidatzeagatik, zuri. Ze ondo. Gogoan ditut zu ezagutzeko. Bai, nire kostatzen zaizu aurkitzea, baina azkenen topatu zaitut pasilloa. Komunetik itzulik eta hemen aukutu zaitu. Igo, guazera. Ba, ni San Juan darra. San Juan, ze polita. San Juan. Bai, San Juan darra. Egia da, Orion bizi naizela ila 25 urte badiala, bataz beste oia kasi Orion urte gehiago amakizkit bizi zen kasi, laizter, ba, San Juanen baino izatez San Juan darra bai. Eta agau munduan nolatai aizizinen zek bultzatu zintuen agau mundua. Nik esango nuke kondenatuta nago lagunean egitea. San Juan gaizana deluigo. Bai, hori da, aitona zena arrunlari izan dagoa izan zen, aita ere bai, aita izan dagoa, eta San Juan bezalako herri txiki baten, gaina biak ere bere garaien kontxa irabazitakoa, eta ni futbolen jarduten nintzen, baino batipat aitaren kuadrilakoak eta herriko jendeak eta kalean topo egiten ditun, da noiz hasi berdek arraunen galdetzen ziaten, eta azkenen hori 15 bat urtekin edo behandu xabar, baina arraunen hasi nintzen eta gaur arte. Lehenoitek futbolean esan duzu, zelako esperientzia futbolean. Ba, ona, kuadrilakin, herriko nire kuadrilakin eta oso txikitan futbolen hasi ginen, eta oso bizipen politak eta goitzapen honak azkat, bai. Ba, eta zenbat denboa iraun zenuen futbolean. Nik uste, 9 urtekin edo hasiko ginen, eta 15 urte egin arte edo 5 urte egin ditut futbolen, bai. Laisa. Barkatu. Laisa. Moztuko dugu. Barkatu Jenny. Laisa. Aztu egin zehatzea. Berriro galdetuko dizu. Bai, nahi batzu hasiko gara berriro, Bai, Oain bai kenduko etela ere, barkatu, Sentitzet. Nahi batzu berriro hasiko gara, Galdera berriz. Vale, oso no. Zer galdetu dizu, zenbat denboa, bale. Bai, hori da, futbolean, nik esan duke 9 urtekin edo hasiko nintzala, eta 15 urtekin bitartean 5 urtekin ditun futbolean. Eta esan duzu, goizapet oso onak dituzu da, Bai, nire lagunekin, nire kuadrilakin eta hasi nintzal, eta jardun nintzal, eta oso bizipen politak eta oso bitzapen honak azkatu. Galdera bat, futbola balio du, oinarri bezala, beho agaunean egiteko. Bai, badute azkeren kirola da alde batetik, eta horrek emate du, eta gero bat futbola arrauna bezala esiete talde kirola da. Orduan taldean eta taldearen inguru hori eta talde esen hori futbolean bezala esi arraunean edo alderantzitz ere badago. Zer eman dizu agaunak? Ba, bizitzeko era bat esan duke. Azkenean arraunean nabilela, galduta daukat kontua, baino 30 urte baino gehiago dira. Eta traineru baten bueltan, edo gainean arraunean, arraulari bezala edo entrenatzaile, 81 urtetik, traineruan bueltan bakarrik 33 bat urte edo, eta arraunean gehiago, gaztetan hasi nintzalako, arraunean nik uste bizitzeko era bat eman ditela. Bizitza ez dut beste zer egin bizitzan. Gauza gutxi egiteko aukera izan dut, hortan buru belarri sartu nintzanetik eta bizitzeko era bat. Bizitzaren zentzua eman dizua lagunak zepoletan. Baina giroi sakrifikatua da, ez? Esan aldut entrenamenduak ia egunero ordu asko energia pila bai,
taldeko lana bat zegoen, eta horrek nekatu egin dezake, ez? Bai. Desgastea hor dago, baina motivazioa konpensatzen du askotan, ezta? Eta bai, guain, hainbeste urtetan momentu desberdinak bizitzen ditut noski, eta ziklo desberdinetan ez da egon naiz ni neu personalki baita ere, ezta? Eta, arraunak energia asko kendu noski, baina, seme-alabak ere bazkat adibidez, eta tokatu zait azken bolada hontan, niretzako berria den egoera bat bizitzea, adibidez orain entrenatzen ditut mutilak, nire seme-alaben edo nire alabazarren adineko dira adibidez, ezta? Osea, ni hasi nintzen entrenatzen kasi nire taldekide zianak edo bere garaian, eta baina entrenatzen ditut, nire alabaren adina daukaten mutilak adibidez, ezta? Eta orduan ni neu ere egoera desberdinetan, motivazio desberdinen bila jarduten naiz, eta horrek ere energiaren konsumo hori asko konpensatzen du. Alaunlaria zinenak jakingo zenuke esaiten ze helburu zenituen alaunariko edo zuekiko edo. Arraunen hasi nintzanen helburua, eta hori arraun bat ikusi baino lehen, eta klubean sartu baino lehen kontxe irabazten zen. Lehen aipatu dizut, aitonak kontxe irabazizun, 1900 eta 24 urtean. Gero nire aitak irabazizun, 72 eta 73an, kezki gogoratzez palin badu. Eta nik kondena hori naukan. Osea, bai edo bai arraunen egin marren eta kontxe irabazten arraun. Eta nire helburua, nire pretensio inuzente hori, jakin gabe zenbat lan egon ziteken atzetik eta zenbat kostatzen zen ere, hori zan, horrek mugitu nindun. Nolakoa da kontxako ganderan bateratzea? Arraunean egin dezakezuen gauzaik handina, ez da, seguraski. Uste azkenen hori ez da aldatu. Egian da, bagoen liga daude, eta telebistan gehiago ateratzea adibidez, edo jarraipen handiago dago ni arraunean hasi nintzanean baino, baino kontxak duen garrantzia eta pisua esango nuke arraun munduan hori ez da aldatu, hori horrego jarraitzen. Eta zelaka arraunak abian beste kirol batek ez duena. Ez dakit beste kirol batek ez duena, baina badu alde batetik itsasoarekin kontaktu hori. Eta horrek asko markatzea. Horrek engantxatu bete gaitu. Azkenen batzuk nik edizan nuen nire garaien, baina mendira joera edo mendizaletasun hori eta asko garatzen dute perfil batzuk eta itsasoarekin lotura arraunak asko ematen du. Traineru munduak batipat ez da. Arraunaren barruan, traineruaren pixka mundu horrek nik asko konparatzen dut surfista egin adibidez, ezta? Ni hori bizien naiz bain eta ezagutzen ditut surfista asko, batzuk 15 urte dazkae, beste batzuk 35, edo beste batzuk 55, baina surfistak dira. Eta beti tabla hartu eta ikuste ditut hor itsasoan sartzen urte guztian zehar, ezta? Engantxo hori itsasoarekiko badago. Eta haiekin aldera hautakio, akaso gure ere, taldekin nola dela. Eta taldean bizitzen ditugu momentu horiek ere, norberan personaliaren arabera eta nireak ala markatzei pixka bat asko asetzei ditu taldean bizitzea. Eta gauza kilola da non itsasoaren menpe zaudela. Ez da pilota bezala jutuzeala zontoi baita eta estanetan dago begindu euria ala eguzkiaren ez hemen itsasoarekin jokatu behar duzu ez. Eta gustatzen zaigu. Eta gustatzen. Bai, eta beti variante hori ez da, nola ote dagoen. Zu gerten zaitezke itsasora egunero eta ordu berdinen toki berdinetik, edo gune berdinean ibili, baina beti itsasoa desberdin topatuko duzu ez da. Eta horrek asko ematen digu. Beti egokitu behar bat, daukazun baldintza hortara, horrek, itsasoak asko ematen du. Entrenatzailea zehar, eneaz
zer bugu daukazu entrenatzeko orduan edo agauntekiko edo gaztekiko edo. Batetik formakuntza dago, gazteekin eta batipat jarruten ganden eta erakustea, daukagun esperientziatik eta pilatu ditugun esperientzia egitatik pixkat konpartitu eta laguntzea, formazioa, eta gero taldeak daukan mailaren arabera, aldan etekinik handiena ateratzea ez da. Agauna oso ona da, nobelaren gopurtzaren hobeka bilatzeko ere, ez? Bai, eta gero asko ematen du baita ere, personalki baita ere guztiet asko ematen duela, ze une oro ez da kanpotik datorren itxaso baldintza edo kontuetan, ez da. Taldekideetara egokitu arra hori ematen da une oro, ez da. Azkenen balio individualak ez duen beste balio, gehiago balio du kolektiboak, ez da? Eta orduan, personalki egokitu beharra, ezkerrean, eskubean, baborrean, estigorrean, aurrean, antzean, edo gazun mutil horreri eta zure lana besteen lanari egokitu behar hori, horrek ere asko ematen du, eta ez dago arrolari honik, ez baldin badaki egokitzen azkenen, eta bere lana ez badu akoplatzen beste baten lanera. Eta agaularia zehazeak ze eduki behar duzu nagusiki kontutan. Ze faktor pila bat daude Bai, bat esateko kaskagorra izan da. Bai. Bat esateko, nik uste konstantzia hori, perseverantzia hori, kaskagorkeri puntu hori ezinbesteko dela. Gero beste doai batzuk eta ere egon behar dira, eta erakutsi behar dira, eta garatu behar dira. Akaso ez daude, baina garatu egin behar dira. Baina nik nire ezagupenetik behintzat, edo nire esperientziatik kaskagorra izan denak beti egin daude. Zugainea bi ikuspegi dituzu, bai agabilari bezala, eta bai entrenatzaile bezala, ze desberdintasuna dago biena artean. Bai, fraile izan baino leheno monarillo izatea, baina, nik uste ardura handia da entrenatzaile izatea, ezta? Hor, badago momentuak prozesu hortan, gaina nik uste gaur egunen entrenatzaile garen guztik, iadenak bintzat, momenturen baten bi gauzak ere indituguna, ezta? Horrena arraunari izan geha, gero beste faseren baten arraunarik entrenatzaile izan geha, eta ostea ondoren ja, soilik entrenatzaile, ezta? Eta soilik entrenatzaile geratzen zeanen, hor badago arduraren pisu bat hasiera batean, ezta? Leheno ardura bizkat konpartituago da bezalaxe, talde kirol baten eta kirolari zarenen, edo arrunari zarenen. Entrenatzaile izaten haste zeanen ja, hartzi duzu pilota ardura handiagoa, eta soilik entrenatzaile zarenean ja ardura osoa zu daukazu. Erabaki asko hartu behar dira, askotan erabaki gogorrak, nork hartzen duen parte, nork ez, beti etortzen dira egun garrantzitsuagoak edo potenteagoak dian horiek, leheno kontxa ipatu dugu, eta horrek hartzen dira erabakiak. Urte asko pasatzen dira eta hala ere beti gogorrak dira. Erabakiak aipatu dituzu momentuak ere, momentu gogoiek bizitzea tokatuko zaizun bai, Askotan, eta tokatuko zait. Aurki, etorkizunean ere bai, ezta? Beti gertatzen da, eta bai. Eta beti, azkazu beti momentu batzuk oso garbatuta azkazunak, erabaki oso zailak izan dialako, ezta? Eta askotan, eguneko unean konbentzituta dituzu momentu hortan, baino beti daukazu azkene, personalki ere fakturak pasatzen dira sentido hortan edo dukitzen ditugu, bai. Nola entolatzen dituzu entrenamenduak? Laguntza daukat, daukat, prestatzaile fisiko bat, prestatzaile fisikoa zen parte ere, pixkat bestelako kudeaketak eta egiten dituen pertsona bat, bazkat iruzpalau pertsona beti ere, laguntzen diatenak, ezta. Eta azkenean talde lana da, bai agabilariak, baina bai
gustatzen duzuenak, ez? Hala da, eta gauza ondo jundadin, danan lana eta danan laguntza ezinbestekoa da. Egia da azkenen, gauzak okertzeko, nire erabakik agian, esanguratxagoak dira, ezta? Osea, entrenatzaileak hankasatzen baldin badu, danak katean, azkenen, desantolatu egiten da, edo mein gehiago egin dezaket, nik erabaki batekin besteak baino dana ondo jundadin, danan lana ezinbestekoa da, eta danak egiten duten aportazio hori oso garrantzitsua da. Eta ez da bakarrik ugetan, edo kostako lehorrean egiten dena da, gero bilerak egingo dituzue, kudeaketak, antolaketak, ez? Hori da, garai baten, mai baten bueltan asko, eta horren gehiago, WhatsApp taldetan eta horretan, ezta? Hori ere aldatu da, baina bai. Hartu emana uneorokoa da, eta bai. Kosta batetik, dituko banezu, zuen, harremana askotak portuekin da, kostako portuekin bat esateko horiek daukazu. Ezin da aipatu gabe utzi Donostiko kaia, ezta? Uste, azkenen kontxaren bueltan, arraunaren epizentroa hor da, ezta? Donostiako kaia. Baina, nik asko gogoratzen dut eta asko maite dut, eta oso polita da gaina, Elantxobeko portua, ezta? Oso polita da. Eta ezagutzen ez duenentzako oso gomendagarria, oso herri polita da. Daukatena da, nire traineruan egin duen lehenengo estropada, 81. urtean, ekainean, ez dakit zeguntzan, San Juanetan, San Pedroetan izango zen noski, baina nire debutan egin duen, traineruarekin, duela, ez 30 urte egingo ditu. Eta oso kai berezia da, polita da, eta nik debutan egin duen, eta nekua oso gogoan daukat bai. Baina gaztea gara, bai. Nila ez te importa. Beste espirituki hori. Baina, bueno, ez daukat gazte izan beharrik ere, oso pozik nago eta nire 51 urtekin, oso pozik nago. Pozik zaude egin duzu bideak. Bai, ze denetarik izan dut ezta. Suerte eduki eta gainera, ni San Juandarra izan da, eta hori joan bizita, bizin izan bezala kasi duela 25 urtetatik. 3 klub desberdinetan egin ditut ibilbide luzeak edo proiektu desberdinak egiteko aukera izan dut. Entrenatzailea adibidez 3 taldetan izan naiz, bat nire herriko taldean, San Juanen bertan. Hori joan ere egin ditut 4 urte, eta orain Donostian 8. urtea da aurtengoa, eta nire bizi jaioterria edo bizilekua izan den tokietatik 15 kilometron bueltan 3 proiektu garrantzitsu bideratzeko edo kudeatzeko aukera eduki izana, oso eskertuta nago eta oso pozik sentitzen ez horregatik. Eta nahiz eta amankomuneko kirola ezan, klubetik klubera desberdintasun handia nabazituko duzu, ez? Baina, bueno, 3 proiektu hauetan hain zuzen, antzekotasun gehiago daude desberdintasunak. Azkenen 3ak Gipuzkoan sortu eta kudeatu diren proiektuak dira, eta aldeak badaude batipat, garai desberdinetako proiektuak direlako, ezta? Baina gainontzean antzekotasun gehiago desberdintasunak baina. Guazen pixkat zuen zagutzea agaunetik kanpo. Zer dira zuen zaletasunak denbora oso mugatua edukiko duzunak, zure jobiak edukiko dituzu, ez? Bueno, gehien estimatzetena da, emaztearekin eta seme-alabekin denbora pasatzea, eta haiekin konpartitzea, ezta? Azkenean, seme-alabak ere, handitu zaizkit, txikienak 13 urte dazka, egin berriak oain, eta
Eta, bueno, behaiei azkenen lagundu inbartzaile, ja gero eta gutxiago, baina asko asetzen dit azkenen ikustea zertan jarduten dian, edo behaiekin etxean historia konpartitzea, ikasketetan nola joakien, bere haien harremanetan, dituen kiroletan eta bizkat zen bizipen dazkaen, goiek netzako, eguneroko biziko xadia, ezta. Zer musika entzuten duzu? Honei, rockaren edozein nadar edo variable balio dit, ezta. Prograitzen duzu? Bai, etzako gitarra edo perkusio potentea dagoen edozein musika, oso gustoko dut, bai. Eta azkenen bukatzen da, baina nire zuke bukatu nahi, jakikabe zentzudiak zuke kezkak. Zerkaitzen duzu loa mundu ilun eta eder honetan. Bai, beti pentsatu nahi dut ederretik gehiago daukala ilunetik, baina kezka egia da esente lasaiago goitetela guain, garai batean baino, ezta? Baina guain kezkarik handiena edo samean aden gora berak, eta azkenen, disfrutau ere gehien behaiekin, baina kezkatu ere, aldi beren, ezta? Baina nero lasai egitet. Eskerak ez. Bai, garrantzitsua da hori, Jarraituko dugu, agamundua, ikusiko dugu banerako kontzertaka, ea iristerik alduzuen aurten, eta mila esker benetan etortzeagatik. Zuri horieni gonbidatzeagatik eta nahi zuen arte. Bilateko diago, agur ikusi. Bai, noski. Agur. Jo.